Dobera Euskara Elkarteak hainbat proiektu ditu. Garrantzitsuena noski kronika da. Egunkaria euskeraz atzatzen dana. Hortaz aparte baditu beste proiektu batzuk, adibidez Ipuin Faktoria. Eta Ipuin Faktorian dagoeneko ja atea dira hainbat ipuin. Batzuek euskera utzean, otomikotiak adibidez. Baina beste hizkuntza batutan ere bai. Adibidez, zertat eta lehoia, euskeraz da arabieraz, eta mozoloaren bidea euskeraz da armeniaraz. Pentsatzen dugu euskera egin lezakela zubilana beste kulturaekiko. Ipuin Faktoriaren barruan azken komikia izan da Esola, hori eta zen Durangoko azokarako, eta oinarritu dago Luis Jaken kanta batean, La Estaka. Orduan, pentsatu dugu, atea dugu, hiru hizkuntzetan. Euskeraz, katalanez, Luis Jaken hizkuntzan, eta arabiaraz. Komikien egilea da Alai Zubimendi hernaniarra. Beste ipui batzuk ere ilustratu izan ditu doberarentzako. Nik uste Alaiek oso ondo irudikatu du Luis Jaken letraren mamia. Binetetan azaltzen dira gizarte honek baztertutako hainbat jende. Emakumeak, emigranteak, itsuak, eta bar, ez? Azkenengo binetan azaltzen dira umiak, eta nik uste kanpamendutako umiak segituan harrapatuko dutela komikiaren esan nahi. Mamia. Arabiaren berzioa Sheikh Baiak egin du. Hori da errefuxiatu bat, Hernanin bizidana, Sagarakoa. Eta gurekin harremanak aspalditik dauzkana, ze Zertat eta Lehoiaren berzioa behak intzun. Doberak eskutan emango izkio 150 komiki horiek Sheikhi. Eta gainea bere aurrian sartuko ditugu kajan, itxiko dugu kaja, zigiluz joko dugu kaja, eta hemendikan emango dira 150 komiki horiek Hernaniko karabanak daukan lokaletara. Han sartuko dira 150 komiki horiek karabanak dauzkan kajetan, eta karabanako gainerako laguntzaekin batien, azkenengo remesarekin batien, Hernanitik abiatuko da Bilbora. Eta Bilbontik enbarkatuta Saharara.